Hegazkin bat ari naiz egiten. Eta zerekin? Papera eta bi kartoiakin. Eta erresa alda? Ez asko. Eta ze gauza gehiago ikasi dituzu? Ez dakit. Paperakin da ibilizate bai? Bai. Eta? Ondo. Bai. Noa bota bardi paperak eta? Zagarrontzira. Zagarrontzia? Beste guztikin batera? Ez asko, baina oso gutxi bota behar die. Beno, aurten agenda 21 nola sartu gean, etorri zitzaigun Eusko Jaurlaritzatik, proposamen bat, tailer batzuk egiteko, eta gure gaiarekin oso ondo lotuta zegoelako, aukeratu genituen bi tailer horiek. Bazan paperarena eta bestea ontziak, baina nola berrerabili egin ditzakegun. Eta horregatik aukeratu genituen. Zainetako umek eta itu die? Lehen hezkuntzako bakarrik, lehenengo ziklo osoa, bigarren ziklo osoa eta hirugarren ziklo osoa. Esnurtzia batekin, moztu eta gero itxatxi gometxak. Gero zulo batekin eta artile sokatz eta gero kortxo batekin lotu. Eta paperakin dara ibilizeat ez da? Ze ikasi ezue paperakin? Arboletik ateratzen dela. Eta gero papera ikene bai ikasi ezue? Bai. Eta nola iten da papera? Lehenengo periodiko batzuk hartu txikitu, ura berotu, gero batitu, eta gero bota zulo batzuen gainetik, gero aplastatu eta periodiko batean utzi lehortzen. Nun bota behar die papelak eta Noa bota behar da papera? urdina. Hemen panela ikusita, esplikatu egingo zieten nora bota behar da, ontzi bakoitza, baina dena den helburua ontziena da azken pausoa. Zeren egin behar duguna lehenengo da berrerabili. Nolabait lortu gutxigo, ontzi gutxigo gastatzea eta gero berrerabiltzea. Eta azken pauso bezala bere kontenedoren botatzea. Orduan hemen egin izan dutena da aprobetxatu ontziak berriro jostailo batzuk egiteko. Telefonoa. Junatzak, Laura. Ja. Kaixo, ito. Hemendik aurrera egingo ditugu ekintza batzuk, nolabait gure helburua da paperaren erabilera murriztea eskola osoan. Eta uste lortuko dugula. Eskiar, eski.